Eneko goia, ea jotak donostiarako alkatezarako duen autagaiak manifestua aurkeztu du gaur. Bestelako donostiaren manifestua deitu du. Irian donostiarrek egin nahi dituzten aldaketak egin jal izateko. Manifestuaren amalau mila ale banatuko dira datozen egunetan. Donostiako mapabat, zuri beltzean, eta postita dira ea jotak banatuko dituen elementuak. Norberak nahi duen kolorea jarriko dio mapari eta postitean bere proposamen eta eskariak helarazi ditzake. Guztiak aintzat hartuko direlak indutueneko goiak. Proposamen berriak daude, ezberdinak, kezka asko, kexak ere bai, nabarmen ba, mantenu eta garbi iriaren txukuntasunari dagozkionak, eta gero jarrera kontra ere bai, eh, osea ikusi ditugu ba gauza baten alde eta gauza baten kontra egiten dutenak.